Bueno, irekitzen da estena. Eta ikusten dugu eserita, gazte bat, mono txuria dauka eta buruketa bat, navigazio buruketa bat ebazten ari da. Gela, gardena da, txuria, minimalista, egun Googleek edo izan zitzakeen ikasketetarako gela horietako batean pentsatu. Esan bezala, idazten ari da eta inguruan baditu beste ikasle batzuk ere mono txuriz jantzita. Besaburuan, irudi bat, simbolo bat, aski ezaguna dena. Borobil urdin bat, izarrak ditu, puntu txikiak. Hegal gorri bat, borobila inguratuz bezala, eta 4 letra agertzen dira. N-A-S-A. 21. mendea da. Halako batean, aurpegia bihurtzen du, inguratzen du, eta gu ikusten gaitu. Irriño lotxagabe bat egiten digu. Inozoa. Ez dizute kontatu baina. Lurran beste gizaldi batzuk izan zirela. Duela 10.000 urte baino gehiago. Eta hoiek ere, izarrak menderatu zituztela. Baina ez uste ditugun izarrak. Ez. Beste izar batzuk baizik. Izan bezala izarretara iritsi ziren, eta Jupiter aldean, zizare zulo batek bidaiatzen ari zirenak eraman zituen unibertsoko beste iskin batera. Eta hantxe, beste galaxia batean, beste sistema batzuetan, galdurik edo kolonizatzaileak, abenturazaleak, bertara bidaiatu zirenak, kultura, zibilizazio eta mundu berriak ezagutu zituzten. Atzera egin ezinik, lehenengo mendeak joan ziren, gero 1000 urteak, esan bezala beste espezie batzuk topatu zituzten. Batzuk inteligentzia gailurrekoak edo garatuetakoak, eta beste batzuk inteligentzia santzuak garatzeke zeudenak. Baina denborarekin, eta lurran gerora 10.000 urte ondoren pasa bezala, sekulako gerra zen, makineria beliko itzela erabili ondotik, galaxia horretan, sistema horietan, sekulako gerra egon zen. Galaxiako itxura erabaten aldatu zen, bai soziologikoki, bai politikoki, bai kulturalki. Eta hondamenetatik sortu ziren 3 imperio handi, Graxiar, Arkontetza, Esberreko errepublikak, edo lurrean, paradogikoki, lurrean sortu ziren bezala erresuma batua. Gizariari dagokionez, gehiengoak tipo gazte eta idealista baten alde egin zuen. Eta tipo horrek denborarekin sortu zuen, arrakasta handia izango zuen printzerri bat, bale? Ongi. Gerra nagusia amaitu zenean, bazter batean geratu zen eremu horretan, garai batean fronte izandako eremu esparru horretan, izar odoltsu bezala ezagutu ziren. Oiek, izan ziren alboratuta bezala, ez? Eta gerra askoren oihartzuna oraindik gogoan izan da ere, bildu ziren matxinatu, konspiratzaile, galtzaile ugari. Denborarekin ere hor sortu ziren errepublika txikiak, eta estatu huts bezala gutxi irauten zuten estatuak. Azkeneko bolada honetan, hainbat taldeek arreta jarrita du izar odoltsuetan, baina inork ez du pentsatu benetan merezi duenik hoiek okupatzea. Bale? Ongi, ikusten dugu Phobos planeta. Gris koloreko
antzadu. Baina egia esan lurra oraindik ez dugu ikusten. Hortxe ditugu zurrunbilo handiak eta odei trinkoak, potoloak. Zeharkatzen ditugu. Atmosfera zeharkatzen dugu eta iristen garenean ikusten dugu. Guk hemen ezagutzen dugun ilargiaren oso antzekoa den barrutia. Asko dira zuloak. Eta bai, krater naturalak asko, baina beste asko errekonozitzen dituzue. Inteligentziak sortutako, bombek sortutako arrastoak dira. Jarraitzen dugu azala inguratzen, estaltzen, eta iristen gara. Bai, Zalastarren irira. Hori da, Zalastar. Ongi. Nola amaitu duzuen Zalastarren menpeko esklabutza osatzen, hori zuei dagokizue esaten. Gaurkoan inporta zaizuen bakarra esklabu bezala esperantza da, beste egun bat bizitzeko esperantza. Ies egiteko une baten esperantza, edo gutxienik duintasunez hiltzeko esperantza. Borrokarako gaitasunak izanik bidali zintuzteten gladiadore borrokarako zuloetara. Eta hainbat erronka odoltsu iragan ostean, Kosir hiriko gladiadore bilakatu zineten. Gaur, Saturday Night. Asteburua da, larunbata. Eta jendeak odola nahi du. Eta zuek deitu zaituztete. Prestatzen ari zarete. Zuloetara igotzeko. Eta zuloetara igotzen ari zaretena. Zuen pentsamenduak akaso bidaiatzen dira. Edo iragartzen dute zer gertatuko den. Ogi, beni batzuk lortzeko, eskuratzeko momentu paregabea dago. Esan, nahi duenak, aurkeztu dezala bere jokalaria. Bueno, Xaro, beti bezala, borroka gauen bere ritual berezia du, eta zuloa iotzen ari den bitarten, segurazki bere jainko galduetaz gogoratzen da, eta plegariaren bat edo esaldiren bat edo esaten daien omenez. Beste hizkuntz galdu baten, akaso. Ez da euskara izango. Agian. Duela 10.000 urte hitz egiten omen zen. Atlanteek hitz egiten zuten eta. Ongi eta norreiago? Dugu hor inguruan, eserita. Bueno, hemen pistan igotzen gaidan bezala pentsatzen ari da. Nola eduki dezakeen hain sorte txarra. Alde batetikan harrapatu izan, bertara bidali eta gainera borrokatzera tokatu. Berak ez du uste borroka nahiko trebezi eduki dezakenik borroka odoltsuetan sartzeko, horrela. Baina, bueno, seguru dago irtengo dela, nola bait. Ez da besten basaldu bidean. Eta azkenik? Azkenik Loreto Reynolds daukagu, makume liraina, baina sendoa, hile horia. Eta agian Saturday Night horretako kamera batek bere aurpegia enfokatuko balu, ikusiko zuen nola beti bezala dagoen haserre. Ez dakit zergatik, baina beti arenara haserra ateratzen da. Eta akordatzen da lehen egiten zituen korreria horietaz nola hartzen zuten espaziontzia eta imperio batetik bestera eramaten zituzten halako merkantzia ilunak, berak eta bere bikoteak. Bai, gaur hori, 4 besotako takurkume hori. Ikusten badut, atuko dut. Espero dut ikustea. Saldu nindun txakur bat bezala. Eta hemen nago nire penitentzia pagatzen. Bale, tira, gaur igande edo astebururo bezala areara indar berrituta ateratzen zarete. Baina hala beharra ez dakizu, non edo noiz dagoen zure zain. Eta horrek ematen dizue beni bat gehiago.
hortxe duzue. Beniak badakizue direla jaurtiketak errepikatzeko, bale? Edo zorabio egoera batetik irteteko bota gabe. Edo zauri bat kentzeko aukera ematen dizu. Bale, alegia, sendotasun jaurtiketa bat eginez. Ongi? Bale. Ongi, txaro emango diat. Musika. Bale. Entzuten duzu, Bai. Bale, igogailuan sartu zarete. Zuloetara edo estadiora igotzen den, zelaira igotzen den, eta ongi ezagutzen duzuen igogailua. Gora iristen ari denean, igogailua eteten doa, apurka, erabat gelditzen den arte. Ikusten duzuen nola beronen atea irekitzen den. Baina zabaldua hala ikusten duzue indar sare energetiko horietako bat. Eta horrek jakina ez dizue irteten uzten. Esia balitz bezala. Baina bai, ikus dezakezuen eroien zuloa, eroien estadioa. Zuen aitzinean, altzairuzko metalezko xaflaz eginiko zelaitxoa da, karratua. 50 metro karratu, edo 50 metro luze gutxi asko, armaiez inguratuta. Eta armaiak edatzen dira beste maila batzuetan. Anfiteatroak estaltzen du karpa erraldoi batek. Eta karpak eragozten du bi eguzkien erreinuak sartzea. Baina horren ordez argi potente batzuek argistatzen dute. Zelaia, odolez bustiko den zelaia. Han hemenka kamarak darabiltza. Eta imagina ditzakezuen pantalla erraldoietara bidaliko dituzte irudiak, ezin errealistagoak, ezin krudelagoak. Errege esku zabala, hor duzue, zal lastar, gora dagoen balkoi batean, bere lagun, limurtzaile, bizkartzain eta segiziokoak daude festa batean. Zuei begiratu egiten ez dizuete. Haien festa ero eta erotikoan murgilduta daudena. Baina jendeak begiratzen du. Eta zutik dago. Esan bezala, zalastarre lagunek ez dute inongo begirunerik erakusten. Arenan, arean, arituko direnengan. Egoerak sortzen dizuen nazka sentitu baino lehen, indarresia deskonektatzen da. Eta aurrez aurre ikusten duzue mahai moduko batzuetan igotzen direla, igogailu txiki bezala, xafla batzuk lurretik ateratzen dira. Eta zuen gerri inguru aldera iritsita, erakusten dizkizuete zuen armak. Eta bai, aski ezagunak dituzuen armak dira. Arku naksiar bat, bi eskutako ezpata sendo luzea hau bikoa. Denak altzairu personitaks eginak. Ongi. Komeni zaizue hartzea. Eta batez ere, eta orain ikusi behar ditugu zuen ezaugarrietan, borrokatzea altuen duena, izango da Fisherrek, zen badu? Fistan. Fistanek. Fistanek. Ai ba. Borrokatu amabei. Bale, horrek ardezake, aukeratu. Bi eskuekin hartzen den ezpata erraldoia, bale? Horrek paradan edo emango lizuke kenbi.
Vale? Edo bestela, espata normal bat eta eskutu bat. Edo azkenik bi espata motz txiki. Vale, espata luze eta setoak egiten du 10reko mina, espata normalak 8ko eta bi espatek 6ko mina. Baina hori, bi espatekin egin dezakezu eraso bikoitza, espata bakarrarekin, bueno, Bai, ez nek ezpata handia hartuko nuke, bi eskukoa. vale. Pertsonari mota begiratuz. Vale, hori pasako dizut. Ikus, etxoren. Espata combat. Long red sword. Vale. Ken bat paradan ematen dizu, vale? Vale. Vale, besteak. Vale. Loreto zenbatean du? Fighting shortzi, shooting 10, bueno, Loreto arkua horretzat gauza bakarra. Arku txanon? Bai, arku naksiar bat 10 gezirekin, tori. Eta espata txiki bat. Eta espata txikia, espata motza. Vale. Hortxe duzu. Bai, jarritzazu 10 horiek. Eta hirugarrena, Xiao aukera dezake, bueno, harentzat dira diska jaurtigarriak. Jujutar diskak, zorrotz-zorrotzak, eta platerraren antza dutenak. Hori eta espata txiki bat. Vale. Gehituko dizkizu. Espata. Eta... Vale, hiru zera horiek dituzu. Vale. Jaurtigarri horiek. Vale, Bueno, oso ongi hartu dituzue, eta baita ere jakina eman dizuete paradan, a ver, vale, paradan ustut baduzuela, itxaron, inventory, zergatik ez du jarri. Hor, klik bikoita egin da paradaren gainean, makiaren gainean, ekitzen dalako leio txiki bat, eta hor, zuen armak zehozter, bonus edo bat ematen badu hor jarri egiten. Bai, bueno, denbora ez galtzearren, baina joenik inventorin jarriak nizkizuen, soineko armadurazko batzuk, baina kenbi ematen dizue. Eitxan edo jarrita daude, Jarri behar duzue, tugnes horretan paradan ez, tugnes horretan gehi bi, denek. Vale. Vale. Eta jazta, hori da zuen soineko horrek ematen dizue. Vale, nahi baduzue, ez duzue 7an jarri behar baizik eta... Bueno, ez, eskutua izango da aparte, ez? Sánchez? Eskutuaren ez da jarri beharrik, bueno, berdin. Horrek alde egin dit. Eskutuak barri, ez? Ematen ditu. Bai. Ez, nola eskutu txiki bat dagoen tugneser ondoan? Gogortasunaren ondoan, hor ez zenukete jarriko, hori azken batean armadura da. Txikian jarri. Bai, txikian da, bai. Bueno, bestean jarrita ere berdin. Jarriko diot, 5 eta 2, hori da, arma. Horretan da. Eta agertzen da, baina ez dago klikatu da. Orain, jarri. Barkatu, jartzen ari naiz ni, jartzazu ongi... Bale, jazta, agertzen zaizu ongi eneko. Bale, ongi. Vale, listo, ¿quieres Vale. Baina, ba.
Polita. Zergatik, este pi. Vale. A ver. Orain bai. Arena, txan. Vale, agertu zaizue. Esan bezala, armak jantzita edo armak hartuta eta armadura ongi ezin baino hobeto egokitzen den armadura gorputz osoa estaltzen duena burua izan ezik. Hortxe duzu eta ireki dira indarresi horiek. Eta irten zarete eta esango zenukete heriotza gorpuztu edo irudikatzen duten hiru kide edo dituzuela, haiek zuek bezala biziraun nahi dutenak. Eta akaso, etorkizun batean, naiz eta inork sinesten ez duen arren, askatasunerako lehenengo urratsak emateko asmotan. Hortxe duzue, reptiliar bat, bai. Eta baita gizotxo bat ere, eta baita lehoi burua duen gizaseme bat. Hiruak hor daude. Jende altxatu da, oe! Eta bai, badakizue, zal astar madarikatuari, gustatzen zaiola jolastea, bideo joko batean ariko balitz bezala. Eta ez dela bakarrik etxaiaren kontra lehiatu behar. Ikusiko duzue, beti, eta harrapatzen zaituzte. Barkatu ez ditu jarri. Ziurrenik harrapatuko zaituela ustekabean. Sartu behar ditut zuen. Vale. Bi, eta... Falta zait, sartzen da. Zergatik ez da gertzen. Loreto? Orain. Bakarra? Ya está. Arez. Ikusten dituzu, ez? Bai. Ongi, iritsi da borrokarako unea. Eta kartak erakutsiko ditugu mahai gainean. Eman, txan. Vale. Bueno, ederki, Lehoiak komodina atera du. Horrek esan nahi du, izango duela gehibi erasoan eta gehibi min egiteko momentuan. Vale? Dena den, aurrera egin behar duenez. Leio bakoitza, garratu bakoitza da pauso bat, pausotan dago dena. Vale? Pace jartzen duen hori da. Vale? Bizkor baino bizkorrago abiatzen da. Itxaron gabe. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Ezin du gehiago egin, izan ere ez dago kontaktuan oraindik. Zorte txarra, komodina egokitzeko. Vale. Honemen, beste bat, gizotxoa. Gizotxoak ulur diskak ditu. Eta bat jaurtiko du, bai jauna. Vale. Ara doaz. 4, justu. Vale? Bueno, seinalatu behar nuen nori emango zion, baina berdin du. Kontua da asmatu duela. Ongi, 4koa izanik, Shao aurrez aurre duenari jaurtiko dio. Vale? Botako dio. Gainean. 7. Eta hor ikusten duzuen bezala. A ver. Vale. 7 gehi 2, gehi 1, 10. Zauri egin dio, vale? Ondo. Zauri duzunez. Horrek esan nahi du,
izango duzula ken bat jaurtiketa guztietan. Vale, Nahi baduzu beni bat gasta dezakezu orain, benia sautuz gero, egiten duzu jaurtiketa bat zauri hori kentzeko. vale. Nahi baduzu. Vale, ba, bota hartu beni bat zure txantilloitik eta eraman txat horretara. Vale. Bota hor, eta gero egin bigor edo sendotasuneko jaurtiketa bat, klik bikoitza. 4 ateraz gero. Vale, ba oso ongi. Zauria sendatu duzu. A ber, non duzun zauria? Bueno, aplikatzen dugu, baina zauriak... Hori guztiak sendatu ditu, ez? Bai, ez dago, listo. Vale, eta zorabioa ere kentzen du, ez? Neko? Sendatzen baditu, bai. Bai, hori, balasta, listo. Erasoa, naiz eta bete-betean eman, ez dakit, berpiztu edo indarrez eutxi dio. Kontatu nola errekuperatu den horren biztor, nola suspertu den horren biztor. Dago, aserroetan, nik uste bakarrik bere, ez dakit, ondarkeria ekin edo bere hiltze asmoarekin nahikoa dela zauri horretaz azteko. Naiz eta hodetan plai egon, eta jo importa. Vale. Ongi, ba, urrengo txanda. Zuek 3 zauri hartzeko gaitasuna duzue. Haiek bakarrarekin hiltzen dira, bale? Ongi. Fistanen momentua. Vale. Nik hemen, arazo badukatela esaten izaten, mapa nik ez dut ikusten, ez dakit. Hoitzeita gertu. A ber, ba... Berez maparen gainean ari gara, ez? Bai, maparen gainean, bai. Yes. Sarin... Baitetik, vale, orain bai. Vale. Baina besteok... Bai, baina horretik. Vale. Berrizisten bat behizu hor images edo images edo... Hor eskuien bat bera konpartitu dira eta hor berreskuratu ezakezu batutan izten dugunea gabeta. Vale. Vale, nire txanda... Hala ere... A ber, zuen fitxak ikusten ditut nien, nerea, ez? Zuek ikusten dezuen nire fitxa, kolokatuta? Bai, txaren, a ber. A ber, txoina inez arrentzaetzen. A ber, denak nik bai ikusten. Oain mapa bai ikusten dut, baina, a ber. Denak daude ikusgai. A ber, txoina. Txoina merriton li jartzen dit. A ber, nahi naiz. Probatzen, bazpada, a ber, asmatzen duten, ez. Zuenak mugitu itzazket, neria, ez? Baina. A ber. Joe, baze... Bai. A ber. Uste zuena bintzen mugitu ezaketela, bai. Bai, eta zurea ez. Bai. Eta nerea ikusten ez karratu berde bat, erdi-erdian, baina karratu berdea, baina... Itxa gabe, a ber. Mugitu da? Ez nik vale. mugitu. Nahi batzu nik mugitzen dizu. Mugitu hori da, mugitu... Esan, zenbat lauki aurrera edo ezkerretara edo diagonalean. Vale, 6 mugitzen naiz, orduan litzake gladiore lehoiaren aurrean. Bai, korrika ere egin dezakezue. Gogoan izan eman nizkizuen, edo, bueno, orain konpartituko izuet, bestela, zenba gauza egin daitezkeen, bultza, hartu, ez dakiz zer, vale, zuek joan ikusten. Partituko izuet hori ere. Bueno, orain goz... Bueno, telegramen dituzue bestela, vale? Vale. Egin nituzke bintzat 3 pauso, bueno, 3 lauki aurrera, eta gladiore lehoiari eraso. Vale, oso ongi, ba, venga. Egin erasoa. Etako fighting. Bai, fighting baina bere gainera bota. Fighting zure armarekin. Joan, bat atale. Bai. Eta hor dadoak, ezkerrean, eta asmatzen baduzu eskuineko dadoak. Vale, hori. Eta... hori,
Baina ez duzu ere gainera bota? Ritxoin, aberrondoan Tokena, jodiot, gainera, combat Ah, trackerrean, vale, Bai. izena jarrita, vale. Combat trackerrean bertan egin dezakezu, vale. Naturaluan. Bueno, ba, zera, ondamendi txiki bat izan da zuretzat. Zorte txarrez hasi zara borrokaldia. Eta arraioa, arma erori egin zaizu eskuetatik, kolpea eman beharrean eta kakazarra erori egin zaizu. Batekoa atera duzu. Bueno, hor jartzen du bi, baina gero Baina, natural. bai. Jartzen du, bai. printzipioz bi bateko ateratzen ez da zer pasatzen, osea, berez, ez da pifia. Ja, ez. Baina, esken, irakurri dut, bakarrik natural bat atera duenez. Bai, hori da, Ba, trade roll, batzuetan naiz eta, osea, trade rollean zure Vale. atributuan ez baduzu, osea, bat ateratzen baduzu naiz eta dado basatia, bat ez izan, igual, magiarekin. Vale. Vale, bestean bateko atera du naturala. Bueno, ba hori, aizu orain ahalegin bikoitza egin beharko duzu, arma hartzen, eskuratzen, arma gabe geratu zara. Eta gaina zure arma bakarra zen, ez? Bi Bai. eskuekin, ederki. Hurrengoaren txanda. Ni naiz, Loreto Reynolds. ba, ni saiatuko naiz, ba, zera, nola, eske tigre hori hor bere ondoan dago, ba, venga, bai, pare bat pausu atzera ingo ditut, eta lehoiari botako diot. Vale. Hala, ez dakit fistan laguna den, baina lehoiak, Lehoia itxusiagoa. zera, arkuarekin botako diot. Ongi. Vale. Ba, gorakada elegante bat, Orain, zera, emango... Bai, bueno, ba... Seiken bakarrik. Zorabiatuta utzi duzu. zore gara Eta... nik gasta nezake beni bat orain, ez? Ez dala? edozein momentutan xiken entzeko. Bai, kontua da, nik jokalari bakoitzak, osea, pertsonaia ez jokalari bakoitzak zenbat beni ditu. Edo bako... Hauek zero. hauek hauek zero, zero. bale, ez badira komodin, ez da, bale. Odinak, printzipioz ez dokate, baina zu master bezala, Bale, hau hiru gehi bat, jokalariak beste gehi bat, bale. Bueno, ba, erabili ezak. gastatuko du beni bat, gastatzen dut benia, bale? Eta seiken hori kentzen zaigu. Geratzen zaizkit hiru beni. Ongi, hurrengoaren txanda. Xao. Vale, bane ikusita ere bi, bueno, lagunak edo ez dakit, tigre de loio aurka daudela eta totxo maderikatu horre, ja, eskeratikan ere kontra jundala, ba, disko jaurtigarri hauek botako dizkiot. Bueno, alde batera mugitu beharko duzu pixka bat, bestela lagunari emango diozu. Ba, honea etortzen naiz edo, Vale, ba, venga. Diskoa berreskuratu dezakezu gero. Hola. vale. Osea, nori bota diozu? Gizotxoari. Gladiadore... gizotxoari, vale. Ba, eman diozu, eta orain ikusi behar dugu, zenbateko kaltea egiten diozu. Vale, oida eskubiko da hauek, ez? Bai, eskubikoak ere gainean. Vale. Vale, ba, utzi duzu zorabiatuta. Ongi, narratu pixka bat. Bai, ba, borroto guztiarekin, ze azkenean gehan ere kontra funda zuzenean, ba, ez diureni hartu naiz bai nire lagunetaz eta bai Tigre Madrikaturretaz eta zuzenen bere aurka ju naiz. Neiko urruti, badirudi, baina, bueno, urteri neiko polita dakat. Vale.
Orain, zuetagariko batek bota dezala 20ko dado bat, mesedez. Izan ere, hortxe ikuste dugu Salastar bere mando preziosoa ateratzen poltsiko azpitik. Ez hobesan da, bere zerbitzarietako batek ematen dio zera buruko baten gainean ongi zera eskainita. Aspertuta edo dirudi maisua jabea eta zera, Tori, zure bideojokoa. Eta dadoak esango digu zer gertatzen den. Zeinek botako du? Venga, bota 20ko bat. Botako dut. Venga. A ver, 16. Oh! Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Begira. Ea guzten didan, margotzen. Loreto. Bai. Ea ikusten duzuen. Vale. Beira. Loreto lagoen lekuan. Joder, hoi kasualidade. Batean, alarma txikiena jo gabe ere, xafla erdibitzen da, eta kolpe batez, atzera egiten dute alde bietara xafla horiek guztiak. Ez dakit ikusten duzuen, marrazten ari naizena. Bai. Nik ez, baina... Bai, Orain bai. bale? Ertzetik gertu zaudenez, erdian egon izan bazina ez, baina eta ja bizia zarenez, emango dizut aukera bat irteteko kalterik jaso gabe. Kenbi. Eta nahi bozu igo, paretak igo, edo bestela hori izan daiteke egokia. Venga, Ahi ba. Kendu egin da... Kenbi esan diratu, ez da? Bai. Kenbi. Bueno, vale, beni bat, xau dugu. Aukera maten badiatu. Bai, aukera ez, zu gasta zen ezake nahi bezala. Cago en la mar. Bueno, venga. Ze pasatzen da? Bai, txan, vale. Hildazta. Vale, ez. Ez da, bukatu da. Vale, ez. Sei gehi bat. Sei gehi bateko mina hartzen duzu horbean dauden lantzetan erortzen zarelako. Ahí ba. Zazpi. Ba, justo sheiken geldituko nintzateke. Bota zuzuk? Desiko nahi duzu. Nik botako dut edo, bota zazuzuk. Gehi bat? Gehi bat. Seiko bat, Seikoa gehi bat. Bi! Bueno. Gehi bat ez du egin, oza, hiru. Bueno, hiru, baina berdin zure zera parada zenbatekoa da. O ez mina zenbatekoa da. Mina, zazpikoa. Bueno, kasu hauetan ez da gehitzen zuzenean. Gainditu behar da armadura, ez? Bai. Orduan, konta iguzu, nola ikusi duzun ondotik pasatzen lantza horietako bat. Zer da, oza, lurretik atera direla alako pintxo. Ez, foso bat, zulo bat, horregatik da, Salastarren zuloak, ez? Eta azpirar hori. Bai, eta bueno, zuloan lantzak daude kasu honetan. Bale, nik uste dut Loretok hau ikusita daukala inoiz, edo horrelako antzeko trampak egon zitizkela, eta orduan nahikoa dio onda. Eta justo bere azpian lurra mugitzen hasi dela nabaritu duenean, hasi da bueltak atajunda, txire buelta batekin, saiatu da hor, izkinean bere eskua heltzen. Ez du lortu, baina erori denenako lortu du heltzea alako pintxoietako batera, baina ez puntatik baizik eta beste zera, puntatetik. Eta han dago, erdi kilikolo, ekilibrio moko batzuk egiten helduta lantza horietara, eta gian faio bat edo etxei baten erasoren batek. Bueno, hor iskin batean zaude, atzera guardian, eta oraindik ez duzu zertan haien beldur egon behar.
Baina bai, irten behar duzu alik eta azkarren. Bestela lurperatuko zaitu. Isten baldin baditu goiko xafla hoiek, hortxe bertan geratuko zara. Arratoiek jan arte. Baina, tira, gatozen gora berriz. Eta... banatu behar... ez, jazta. Vale. Ongi! Lehoiak bere indar guztiarekin eman nahi dio fistan hori koloreko gladiadoreari. Eta bere... Iniziatiba banatu zu berriz, edo? Bai, ez? Badituzte... Ez du egin, Orain, ez? Orain bai. Vale, behitu. Ez dituen banatu, orduan barkatu. Fistanen erasoa behar du. Vale, Fistanek aurreko txandan egin duen hanka sartze eta gero arma berreskuratzeko beharra ikusten du, lehenengo eta behin. Hortaz... Vale, arma hartzen du eta hurrengo ekintza izango da kenbi. Ekintza multiplak izateagatik. Hori ongi da, ez? Eneko zuk zaindu, Horrela. Bai, osea, arma hori hartzea ez bada oso erreixa, printzipioz ekintza da. Hori, bajartzazu hormean ikusten duzun izartxo horretan, kenbi, eta gero bota zure eraso. Normal. Bai. Ados. Jesús, beste bateko bat? Fistanen eguna. Fistanek, zera, gaur, ez daki, baina atzean utzi duen lur horretan beste gizaldi bat hasiko da eta existituko da Napoleon izeneko general bat. Hark bere azken gudu garaipena jorratu behar zuenean, ez dakit ipurdian zeo zer zuen almorranak edo ondoezik jaiki zen, eta horrek suposatu zuen bere imperioaren ondamendia. Zu gaur ere esnatu zara ondoezik. Ipurdian, ez dakit almorrana nola esaten den, baina pinportak dituzu. Eta horiek konzentrazioa eragotzi dizute. Berriz ere, erori egin zara, lurrera. Lurrera erortzeak, baina, bueno, ez, erasoa baldin bada gertutik, ez dizu ematen kenbi. Vale, hori gertatu da. Gatozen lurrengora. Vale. Vale, automatikoki bota du eta gainditu du zorabioa. Prest dago borrokarako. Vale? Eta, bueno, bota du diska bat, beste bat botako du. Beste bat botako dio Shaori. Oso ongi. Eta ikusten zagun zenbat noraino sartzen zaion ezkerreko belauneko meniskoan atzera. Zenbat? Ez dio eman, ez? Ez. Bale, Gau tipo gorra da. Bale. Zorabioa ere ez dio egin. Bale, hortxe eman dio patinatzaileek eramaten dituzten belaunetarako babesleku horietako batean tank eta aldamen batera egin du errebote. Hurrengoa. Shao. Bale. Shaok badaki horrelako kasutan taldeki bat galtzea normalen talde osoaren heriotzak hartzen duela. Orduan, naizta gizotxoa gorrotatu, saietuko naiz muitzen Loreton gana, eta aldeten modun laguntzen, bea zurotik ateratzen edo zakit aldeten, edo iristen naizen. Bai, iristen zara. Diagonalean ere pauso bat bezala. Miratu. Bale, shaking bat...
lau, bostei batea geratzen naiz. Ba, iristen zara. Vale. Ba, iristen zara. Vale? Yep. Hor nahi zenuen edo? Ez. Barkatu. Vale. Vale, Vale. eta ez dakite, denbora emate badit, ez dakit. Bai. Egin dezakezu, ekintza bat. Saiatzen naiz Loretori laguntzen, zurutik ateratzeko edo. Vale. Ba, ongi. Vale, gero berak igotzea edo igotzeko proba egiten duenean, ba, izango du laguntza, gehi bat. Vale. Ongi, ba, beste bat. Loreto. Jau, eskuak herri. Azaiatuko Ematen dio, da nire indarguzkerekin, saiatzen naiz laguntzen. Venga, gehi bat. Climbing gehi bat. Bai. Sofia ezin du izan. Vale, listo. Vale, bai, igotzen zara. Horra, agian, Bai. Ez dakit, baduzu zerbait egiteko aukera, ez? Gauza da mugituta, beste bada igotzea, ez? Arauetan, bueno, kenbi bezala, bai. Climbing hori berez izango balitz. Ekintza... Bai, baina ekintza da, baina orain ekintza eginez gero, kenbi. Kenbi, bai. Ba, erasotu Zerbait egin? kenbira, baina... Ba, ezin dut bortitza, ezin dut egin. Vale. Ba, erasotu biot kenbira, vale? Zea leo. Me cago en la mar. Ba, galtzen da. Venga, Bota duzu, gezi bat bota duzu? bigarrena. Bigarrena. Beni bat gazatu gu. Baina, beniak ere... Bale. Bai, bota. Oinaza egiteko printzipioz Bai. buruaren arabera, baina honetako... Vale, pasa da. Ez, beste... Beste bat, azkena izango duzu, edo? Ez, jazta. Vale. Ba, hemen dugu reptiliarra, vale? Hauek... Erdi suge, erdi narrasti, erdi gizaki diren hauek, traidore hutsak dira. Eta bai, ikusten du zailtasunetan dabiela murgilduta fistan. Ara doa, bere gezikada bat eskeniz. A ber, fistan. Ongi, primeran. Goraka, seiko jaurtik eta vale, baina. Kale egin izan balu, agian lehoiari emango zion, ez da? Vale, baina Mina egiten, ez da? ez dizu ezer egin. Vale, ba, huts egin du. Hurrengoa. Gladiadorea, orain bai, mesedez. Ja, ez dakit lotxagorritu ez ote den, baina... Ara doa. Ole! Eta... Ez, barkatu ez. Non dago. Bai, orain. 8 bi. Vale, zauri bat. Hori apuntatu egin behar da, ezta? Bai, ez Gero di... bestela... bueno, Vale. nahi zu beni bat erabili? Agian bai, hor bakarrik egon da... Ba, Baintxo bota, bat, Txatera, ezta? eta sendotasuna jaurtiketa bat. Bigor. Sendotasuna... Vale. Ongi. Oso ona. Vale, ba, gentzen dugu. Listo? Txandau. Venga, zeinek botako dugu geiko dadua. Nik ez. Ni batekoak besterik nahi zateratzen gari, Venga, kaso bota zara xago. Hasten naiz goitik zenbatzen, eh? 1, 2, 3, goi ezkerretik eskuinera. Vale? Zenbat? 18. Primeran. Bueno, buelta oso ematen du, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124,
gora, 16, 17, 18. Ui, gutxigatik ez ditu harrapatu lagunak. Bien. Eta... A ver... Vale. Tira. Ez dakit sugek izerditzen duten. Baina izerdiaren zantzua edo antzeko zerbait somatu du. Gixajoak. Eta ikusi du nola erori den beste xafla bat lurrera. Ongi, hurrengo txanda. Xao! Vale. Pistani lagunduko diot, ikusita beak ez dula, gaur bentsat ez dula gaitasun handirik borrokarako. Bere ondoan jartzen naiz. Eta... txando honetan ezpatarekin egingo diot. Eta gehi batera bota hartu zenuke, fistan hor ere badagorako. Bai, egia da, hori lala da. Eta Vale. nahi baduzu, eraso basati batekin, izango duzu gehi bi erasoan eta kenbi gero hartzaile bezala. Egin ere estiloa da. Egin ikusten ezakit bat, bai. Gauza da, hemen nola jartzen zio bai, obariak edo aldaketak, lotiketari. Bale, bai, modu askotara egin daiteke. Efektuetan bilatu, efektuak... Edo besterik gabe, gehitu iezaiozu horri izarrean jarri gehi bi, Zeran ezkerretan. gehi bi eta vale. gehi bat, gehi hiru. Egiru, Gero vale. ikusiko dugu gero aurrerago nola jarri automatizatzeko hori. Nik itxaron egin ezak hemendik. Opa, diote mane. Natural one. Natural one. Leoi horrek zerbait dauka. Ja, zakit, Natural one. Bueno, edo zein kasutan, ez ditugu kontuan, joder. baina hartuko- natural one bizia, Osea, Ba, natural one bizia izango litzateke, ateratzen bietan bat aterako balitz. Eta bestean 3 atera zaio. Bai. Vale, besterik gabe, utxe egin duzu. Vale? Vale. Orain gogoratu kenbi duzula. Vale. Vale. Hurrengoak. Bai, Vale. eske parri altua daka, kabroi horrek. Vale, gizotxoak botako dio orain fistani geratzen zaion hirugarren diska. 3 diska ziren, ez? Itxaron ez duin. Bai. Bai, venga, hirugarrena sautuko du. Vale. Itxaron. Vale. Eta azkenekoa. Ongi. Vale. Eta... ikus dezagun zenbateko mina egiten dio. Apa fistan ez tutu muskulo. Sortzi. Shaken. Bueno, orain goz horrela geratuko nahiz uste. Venga, animo. Leoiak ezin du etxi. Eta bai, zaurituta ikusi du, edo zorabiatuta ikusi du, hainbestean hirutan lehiatu den lehiakidea. Eta... Leoiak... galtzen du. Vale? Joe, baina mi segonda ez du penalizaziorik? Ez. Besterik gabe ezin du egin ezer, vale. Ez, gauza bat. Sheiken, fistaren txanda zen. Ez lehoia. Gladiadora fistan da. Joe, barkatu, bai. Ez, baina fistanen txanda zen egia da. Vale, barkatu.
esan, alakoetan. Vale, Vale. ez da ez errer. Vale, orduan, Vale, Zorak eta botata zauden, baizik eta besterik gabe, momentu horretan burua defendatzen edo pixka defendatuta zaudela, eraso horretara zaudela guztizko defensa bat egiten ari, baina ez da esan nahi. ja. Bueno, dena den egin dezakezu espiritua jaurtiketa eta sheiken hori gainditu. Bestela, ados. bizbatzen Edo, geni bat prestatu daik. bai, hori. Bueno, gainditu ezkero, turno honetan zerbait egingo nuke, ez badet Bai, Sheikenen jarraitzen dut. Bai, hori da. Vale, bueno, saiatuko naiz. Bai, noski. Tirarekin. Oso ongi. Ongi, gainditzen duzu, ja sheiken hori kentzen dugu. Vale. Eta txanda honetan normal aktuatzen dut edo Bai, saldu egiten dut. Vale, Normal. Berriro leheno bezala nire arma lurretik hartu eta lehoiari jotzen saiatzen naiz. Ba, kenbi berriz, venga. Hirugarren aldiz. Kenbi, jarri kenbi. Xao Ez, kenbat, laguntzen xao, dagoenez, ezta? kenbat, hori da. Hori da, Hau laguntzen. vale, ondo. A ver. Venga, hontan bai. Bagoaz. Majariz. Bueno, ez dut ezpata galdu eta hobetzen goaz. Hemendik hau lau bost txandatara lehoia zuazeko baten eroitzen joko diot. Vale, lehoiak orain bai berriz egingo dio fistani kalte edo saiatuko da. Batekoa, bueno, orain erabateko utxegitea izan da, ez? Estropozu egin duela esan dezakegu, ba bai, venga, belaunikatu egin da. Ez dakit, inspirazioa falta den edo lotxa hutsa. Venga, urrengoa, Aborniz botako duten berriz urrengo zera. Loreto. Bai. A ber. Ni mugituko naiz, hola pixat. Onera, Bai. egingo duana da urrengo txandako hiroa finkatu. Ba, orduan horrek gehi ematen dizu. Bai, urrengo txanda hiri. Gehi, vale. Vale, ba ongi. Honek, zera, lehen gezi bat bota du, badoa beste gezi batekin. Hiru, huts egin du. Puntatu guntuten. Vale. Lehoikume hori gorra da, Vale, Bai. jode, ba, berriz, dadoa, hogeiko dadoa. Ea, Bueno, hontan nore niri erortzen den tokatzen zait, zulora. Hori da. ezta? Badoa. Ea nordan zulora. Bikoa, bat eta bi. Orduan, bueno. Vale. Orain bai. Dastatu dute. Ikusi dute nola haien zorua ireki den. Lurrikara batean nola, por hasi da mugitzen. Eta bai, begiak handitu zaizkie. Izan ere, jakin baitakite, zer egokitzen zaien oraingoan. Orduan, ara doa mina haientzat. Bota zuek, venga. Bota bati eta besteari. Seiko bat, gehi hiru. Hiru, bale, nik izotxo hori botako diot. Venga, banik zera, sugatillari. Joe, Degitzait atera egitzeratik. A ver. dado bota, Botako txat gainera bota behar da. Ah, bale. Bueno, Zenbat? Ba, bost eta lau. Bai, Joder, nik- izue. nik hiru anekan, baino... Ja. Vale. Ongi, ba, hortxe daude izorratuta, baina kalte handigirik egin gabe. Puntaka mutxa Hartu daukate. gabe. Joder. Vale. Vale. Lehoia ere,
gizotxoaren txanda zen. Orduan irteteko, irten behar du. Vale. Jo, ez du igotzeko... Orduan... Kenbi egin beharko du. Baina, gehi bateko alegina eskatzen duenez, laguntza ematen duenez, moduluak, tira, jaurtiko dut. Bale, hortxe geratzen da, ez? Bai, hortxe geratzen da irten gabe. Ezin ino. Fistanen momentua. Berriz ere. Hontan behingoz arma eskuan daukat. Hortaz, xao bertan daukanez, gehi bateko laguntzarekin. Ezta? Bai. Bueno, hontan baietz espero dut. Eta egin dezakezu gehi bi nahi baduzu. Bueno, zekin. Eman dio, ezta? Bai, Tera du. Bota mine. Goiak zema daka. Vale. Egiten dio, zauria. Zazpidez, zei, pasadio bat. Ez dut ikusten, ez dut ikusten. Dago lehoia. Lehoia dago, Azkena, bai, bale. Eta zergatik ez da gertzen hemen, bueno... Nire ez zaita gertzen, beste abisuak leheno bezala. Ja, horrek esan nahi du, bueno, ez bota berriz. Izu, asmatu badiozuz. Zen bada, 7, 11. Eta berak du... 7 duenez, justo zauria. Bale, kontatu nola akabatu duzun. Bueno, hainbeste saiakera eta gero arma lurretik jaso, altxa, lurretik jaso, altxa, ikusi dut nola despistatua zegoen, konfiatuta. Eta horietako batean, oso konfiatu harrapatu denean, ezpata hartu eta bere sabelean sartu diot, barruraino. Berak espero zuen jokaldi bikain batean. Ez berak ez nik. Publiko hasi dago. Inorrak etzun espero ez. Ongi, hortxe uzten duzue. Odolez, Blai, ikusirik nola sortzen den putzu gorri bat arlauzetan. Altzairuzko arlauzetan. Noren txanda dugu orain? Loreto? Bale, ni lehen apuntatzen ari nintzen, baina justo nere. Esango nuke ez dela gordetzen. Así que... Aurren... 3, 4, 5, 6... Korrika egin dezakezu, 6ko bat jaurti dizkero. Hendik emango diot. Bueno, orain sartuta daude zuloan. Ez dituzu ikusten. Angelurik ez daukat. Orduan, ertzeraino iritsi behar duzu eta hortik kenbirekin bota. Hori egingo dut, korrika egingo dut. Honain iritsiko nahiz, Osa... Bai. Desiko bat. Bai. Venga. Eta orduan kenbira erasuko diot. Bai. Zera, reptilianoari. Bueno, kenbi, baina utzi normal. Izan ere, haiek oso agerian daude, ez? Berago eta gainera hor. Lantzak, orduan bota normal. Normal. Defendatzerik ez daukat ez da. Ez. Beraz, gladiadore jaio reptiliano. Venga. Vale. A ver. Baina uste dut, ez diozula eman. Bai, lauko atero. Bai, lauka, bai. Eta orain, bala bat kenduko, eta hori Bederatzi, shaken. Hortxe utzi duzu izorratuta. Hor bota diot, nire gezia eta ez dakit. Nuntrabatuko zitzaion. Vale. Xao. Vale, antzeko ingo dut. Urbildu ingo naiz, ez korri behar. Ben jartzen naiz eta pixka bat jaurtzen diot gizotxoari. Buiak azten naiz... Ongi, bai.
Gehibi jaurtiketan, gehibi. Bale. Bai, buiak azten naiz publikoara, galdetzena hau da nahi dutena, hau ikusi nahi duten, odola ikusi nahi duten. A ber, pues. Bai, A ber, a ber, estoy behar. baina dado bakarra... nola bota duzu laukoa? Hartu dut konbatetik. Ah? Joder. Ez, Ez, baina lehendabizi bota behar duzu konbatetik ez, skillsetik throwing. Eta ez bali badakar? Ba, shooting. Ez da, Ez, hartu bitako bat. Ez duzu ere... Ez bat ez baina- bestea. Diskekin Claro. izan behartzen nuke bat, bai, txarro. Igual, ez baina, gauza da igual ez daukala habilidadea jarrita. Ja, hori da gertatu dena, itxarro. Bale. Oan dela... Jarriko diot, ez, jarriko Bai, diot. Skills, onto. Bai, ez que horre esatu du shooting and skilled. Osea, hori Bai, ez dakiztula. itxaron, hemen dago. Hemen. Eta throwing izan behar duzu gutxienez 8. Bale. Bai, seguranik punto batu falta zitzaizkion, ez? Bai. Joder. Bale, orduan, Bale. throwinekin, gehibi batekin. Bai. Bai, eta bota... Ba, hori. Bale. Orain bai. Orain bai. Bale, eta minatzen dut. Minatzen ezkerrekoa, ez? Bai, eskuinekoa. Bale. Bueno. Shaken, bale. Ba, haien txanda izango da, ziurrenik. Bai, bota du automatikoki eta jarraitzen du bere horretan. Bale? Venga, bota hogeikoa. Edo norbait geratzen da, ez? Venga, bota hogeikoa. Gautakot. Bi berriz. Bi, bueno, baina zenbatzen dute... Bai. Ondo daude. Bale, iskinekoa. Bale? Bat eta bi. Bueno, lehen akabatu dituko, ez? Bestela nik uste dut olako baten bukatuko dut. Bai. Bale, venga. Gizotxoak jarraitzen du, shaken, ez? Pasadu, Bai, pasadu, bale. Bai, ez dut ikusi. Joker atera. Bale, ba orduan irteten alegintzen da. Izango luke, usteten. Bai, gehi bat bakarrik. Moduloan jartzen du gehi bat eskalatzeko, egotzeko. ahalegin. Joker daukala. Bai. Orduan... Bale, orduan gehi bi, ez? Ken bi. 0, orduan 0, jazta. Ez du... Baina berdintzeko bi jarriko dio. Bale, lortzen du irtetea. Bale? Eta hemen ondoan. Lortzen zaio, hortxe geratzen da. Gabon. Horrengoaren txanda. Hola. Bai, bai. 26. Bueno, Baita, atera du seikenak entzeko. Bueno. bale, igotzen da. Ta... Bueno, egin dezake zerbait, ez? Ta... Kenbirekin. Vale, ondoan duen Shao... Bueno, izango litzateke barkatu. Nori eman dion, nahi gabe bota dut, bueno, Zu bota gure gainera, Bere gainera bota uzu.
Noren gainera bota dut. Bere buruari eman dio. Bale, ez. Vale. Kenbata. Osea. Orain. Izan ere, hori, beste kide bat dauka hor, eta ken bizenez, pues, ken bat izan. Eta jarri diot kakazarra. Txalo. Ken bat. Orain. Eta seikoa galtzen du, bale. Ez du kalterik egin. Bale, hurrengoa. Etzan da, nahi reptilienea berdin zait. Nire etxaiaren kontra jogo naiz. Patarekin. Eta bestea Loreto zuretzat uzten dut. Lasai xao, gaur handia faltuko. A ver, ya. Espero. Hostia, famatzen ari zarete. Segada bat eman izan duzu, bate bat izango balitz bezala, bere burua zanpatu nahi zenuen beisboleko bola legez. Baina besteak burua jeitsi eta indarraren indarrez bira osoa eman duzu eta estropozu egin duzu. Eta erori zara. Ez dira bi bateko izan, Bale. Orduan, bale. Besterik gabe, utxe egin duzu, airean, aireztatu duzu ingurua. Amorru gehiegikin. Bai, hori da. Fistan. Nire txanda dela ikusita eta narrasti berde horrek ematen diten iguina kontron hartuta zuzenean bere gana mugitzen naiz. Bale, maniobra. Nire buruan mozten saiatzen naiz. Norbaiten mugitu nire fitxa mesedez. Bale. Hor noa. Orain gehibi izango du, ezta? Bai, gehibi. Eta gainera egin nahi balin bazu eraso basatia, gehi lau izango litzatek. Eraso basati bat egingo dio. Venga, gehi lau jarri. Hala, bagoaz. Ez dudan hankarik sartzen gonda. Ona. Bueno, gorakada batez, ongi baino hobeto zartatu diozu. Ezpataren horria, baina orain ikusi behar. Ea min egiten da. Eraso basategiak minarentzat zerbait egiten du? Gehibi. Minan. Vale. Eta gainera beste seiko bat bota. Bai. Gainera, baina hori automatikoki izango da, seikoa. Zuk jarri gehibi. Vale, ba. Bota jozu seiko bat. Bota seiko bat. Bai, bota. Hartu seikoa eta bota. Txat gainera. Uste dut bere gainean... ez dit hartu? Ez, txat gainera bota orain. Bale, txatean, bale. Bueno, estanda egiten du, bota berriz. Sei? Bueno, bederatz, pues kontatu nola gertatu den sarraskia. Bueno, zaki zergatikan Fistanek gorroto du gauza berde hori, nik uste dela lehen aipatu dezu bea izerdia ateratzen zaien zugei, honi bai, izerdia atera zaio, eta sortidon iguinarekin Fistanen barruko deabrua atera da. Eta hontan bai, korrika joan eta bat ere geratu gabe, eta ia Loreto eta Xao zaurituz ezpat handiarekin burua moztu dio, lepotika. Vale. Hortxe, zaudete. Loreto, Anderea. Etxanda da, badakit Xaok zera akatu nahi duela. Bai, baina bueno, utziko dizune, gara ima dezu saiatu zu, Bestela igual. Ona etorriko naiz, eta bultzatzen saiatuko naiz. Oso ongi. Bultzada, nik bota behar dut bultzada, zuk ere.
Ultza, Osea, nik indarra. bai, Edo- biek indar jartiketa bat inbar dugu, eta bertzen. Indarra. Nik zergatik jokerra nuelako. Bai, joker. Ba, Vale. ez dakit beni bat gastatu behar dudan. Bai, alduzu. Ba, gastatuko dut. Eta orduan, botatzen duzuzuk, ala nik ere. Ez nik bakar. Osea, mabi asko da, Vale, ba, ez kapaz izango. Vale. Hora izan, gizotxoarekin. Vale, venga. Botako dut nik hogeikoa orain. Batekoa, bueno, ba, iskineko. Ai. Vale, geroz eta aulkien jokoan bezala. Ba, hemen ere isten doa. Xa, hau zuretzako, Vale. Ba... Ze asau bota nahi du... arrobira edo hildo horretara. Venga, egingo dugu biok. Amorruaren amorruz. Lau. Vale, Bota zazuzuk. eta... Bai. Oila, Bueno, ba, orain ikusi behar zenbateko kalte hartzen duzun. Benias. Vale. Jaurtik eta errepikatzeko. Vale, bai, berriz botatzen dut. Bai, bota. Vale, ba, batengatik lortzen duzu. Hor, helduta gaude, ez? Edo, hortxe hasi zara atzaparka kendu nahian gizotxoaren besoak eta hats nardagarria. Ongi. Sao. Vale, ez dakit aldeten armatera. Principioz ez, berarekin dagoela... Bai, kenbi. Vale, barabiliko eta ere eraso pasatia edo. Orduan normal, bota. Normal, vale. Eta gehi bat, izan ere hor ondoan kide bat daukazu. Vale. Loreto dago. Orduan gehi bat. Guaz, zakit ematen dioten. A ber, bota duzu bere gainera, eskitzarete botatzen ari. Principioz bai, baina berriz botatzen dut, Edo combat trackerrean egin edo... Vale, combat trackerrean ingo dut. Bota berriz. Baina ez ditarra batean, Bueno, eman diozun dena den, orain botazazu... Bai, mina. Bai. Gehi seiko bat gainera. Eta gehi bi. Basatia. Basatia delako orduan, gehi lau. Vale. Hemen kokatu da, fistan edo... Ui, ikoiztuta zaude. Oin nintzen nahi. Hola, Bueno, personajea muitzeko modu bat orkitu dut. Oso egokia, baina, bueno, muitu ezaket combat trackerretikan. Vale. Bueno, ba, hiru zauri egin dizkiozu oraingoan. Oi, Vale. Bai. Orain bai. Orduan, honek Utxita ez nekala. du ben... Bueno, bai, esan, bota. Ez ere, utxita nekala aprobetxatu dut eta... Ez dakit burua muzu dioten edo ez dakit zein dioten, baina... Falta dana zulora boltatzen dut. Bere burua edo bere... gorputz zatia. Zena dalakoa. Vale, ba, haizu, gorpuzkin huts bat besterik ez da. Lerdea dario, eta ikusten duzu nola... Bueno, ematen diozu ostikada bat eta zaku bezala erortzen da, zuloan. Eta hantxe zartatuta geratzen da. Lehen saiestu dituen lantzetan. Jendea igotzen da armaietan. Oh, bai, gaur gaueko protagonistak. Oh, arraioa, baina hause sarrerako
zera goxokia besterik ez da izan. Badator eta bigarren platerra. Erreserkia, bai! Eta Opa! Hoi bai dela bukatzea. Bai, Gertatu da. a ber. Joni? bai, ni hemen nago. Zuek? Vale. Uste du, unai hori da, eta momentu baten zure bai, baina ezakit. Ez, bale, jarraitzen dugu. Bota egin Vale. dut. Bale, ongi, Gaueko ikusten duzue atzera kontu bat, ez? Eta atzera kontu horrek badakizue zer esan nahi duen. Zezenketetan bezala, area zera garbitzen duten arduradun horiek, hemen automatikoki garbitzen dela dena. Eta tabula rasa. 5, 4, 3, A ber, bizkor baino bizkorrago irteten zarete, etorri zareten lekura. Beraka. Ea zenbat ematen dizuen, zuen pausoak. Zenbat pauso duzuen mugitzeko, a ber, ez flipatu. Nik oraindik ez lortu nerea mugitzea. Ai, Sei. Mutu dezu, bai. Bi, hiru, lau, bost, sei, marra hori Vale. gaino jo nahi Bale, dut. korrika egin dezakezuenez, bale, igual bakarren batek du batekoa ateratzeko sorte txarra, Zemaz pistan daude, dik hemen ointxo bertan. 6. Arzeia, mugitzen. Bueno, vale, bueno, Join. ez biderkatu. Eta mugitu nerea. zuen. hori da abantaila berri bat. Mugitu zuen nire fetxa orduan beraka. Bale, ez, kontua da, ez, denek. Bueno, Xaok bota dezala 6koa. Zuek bakar bat aterata, bai. Zan ere hori da Bai. korrika egin dezakezuna. Joder. Zenbat? Bat? Bai, Bat? bai. Venga, Ba, hortxe beni, geratu beni, zara. beni. Besteak Beni, sartu beni. dira. Besteak sartu dira garaiz. Justo azkeneko momentuan igogailuan, baina zu hortxe geratu zara ertzean. Benia botako dut. Ikusi behar dugu. Berri saiatuko naiz. Uste madia, zu ezakita heleten, Bai. Zu beniak dituzun artean. Vale, ba, ongi. Norbaitek eskua luzatzen dizu eta Bai. ikusten duzu nola oin soletatik pasatzen den haize ufada bat, ez? Ta kiskaltzen dizkizun pixka bat, oin solak. Baina bai, begietara, eskuetatik, besoetatik, elkarrengandik helduta zaudeten horretan eta gertutik begiratuta esaten diozu. Arraioa, eskerrik asko, bizitza Bai. zordiat. Ongi, jeisten zarete berriz, eta jakin badakizue gaua luzea dena, zauriak izanen ezkero badaude zauriak sendatzen dizkizueten gelak, eta atxeden hartzeko minutu bat baino ez duzue. Berehala igotzen baitzarete. Txanon. Igotzen ari gara, ni publikoari muxuak botatzen. Horrek ez dizu salatuko, A ber. Ez dit salatuko, baina begira nola begiratzen didaten. Famatu haingo. Bai. Bueno, zuek abiatu elkarrizketa. Hau prestatzen dudan artean. Esan, ez dakit, ez da lehenengo aldia, baina orain kontan ikusten daiko gertu ibili gala, Bai, nik uste dut hemen zerbait egin behar dugula. Fistan, Ze puntutan eraino merezi digun bertan borrokan jarraitzea. ze pasatzen zitzaion zure ezpatari? Engainatzeko teknika bat, besterik etzen. Ez aluz ikusi ondola akabatu ditudan biak. Bai, ikusi duen akabatu dituzun, baina ez dakit, olioa jarri diozu zera, heldulekuan, edo... Zugearen izerdia zen, hori. Azue madarikatu. Vale. Guazen. Oia hori tarazten ditu. Eta igotzen zarete, baina ja armak jantzita dituzue.
eta badakizue funtzionatzen duen zerbaitek merezi duela aldaketarik gabe soinean eraman. Eta... nor falta... xa. Vale. Hortxe, ongi. Eta bai, hau da, hau. Itxura aldaketa. Ikusten duzu da? Ez. Ez? Nik lehenoko mapa ikusten dut, vale. Ba hori kendu haintxe doa eta bestea. Itxi, vale. Errontan nire fitxa gertzen da. Itxaron, konbatarrak errean jarri behar ditut. Bai. Gerta daitekenaren irudi bat besterik ez da. Vale, lantzak dira edo olako engranaje moduko. Ez, bueno, engranajeak naiz lantzak edo arantzak izan, ez dira besarkada, gozamenezko besarkada emango lizuketen jostailuak. Orduan, hortxe gaude, buruz burukoan, jendea altxatu da, eta bai, garai bateko turutotxak direnak orain, tekno, zera ez dakizu zer den tekno, ez? Oso gerora garatu zen musika delako. Horratean utzitako lur horretan, baina tekno musika arraro eta eraman ezina hasten da bozgora gailuetatik gora, fum, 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 fum. Eta bai, hori musika hori irudika dezakezue honetan. Bueno, beste hiru. Bai, zergatik uste dut hain zailagoa izango dela, Zailagoa, lehenko katu horietako bat, 4 besotako... 2 metroko tipo bat, Eta... zer da? Dana, bai. Beirazko... Beirazko panpin bat. Bai, nik uste dut horri golpeak jota 1000 pusketan gautxiko dela. Erregea, Don Peradora bilatuko dut eta keinu bat egingo diot. Ostia da. Benetan? Eta bai, jendea dantzan hasi da armaietan. Jaun Andreok, gozamena, zorabioa. Eta bai, hemen ez dago eragozpenik edateko. Eta hemen edaten diren edariak askoz ere gogorragoak zindagizuet. Planeta honetako bizitza gogorra dena. Eta bai, jendeak gauari heldu dio gozamenez. Eta ona hemen, aspaldian ikusi ez duten gerraria, 4 besoetako gragen bat. Eta bai, eskuinean bere eskuin hegalean badu zera altzairuzko edo kristalezko gizaseme dirudiena. Eta leoi arrazako beste gizaseme bat, edo leoi seme bat. Eta bai, badakizue hiruetarik zeinek dituen gihar, sendo eta potrolo dienak. Leoiak ere ez dira bazterrean geratzen, baina apalagoak dira planeta honetan. Ongi. Ba, guazen. Banatuko ditugu sareak. Eta bai, baditu ere opariak zuentzat zalastar. Ondo. Zalastarrek. Vale, 0. Aipe, bargatu, lehenengo txanda da. Venga, orain banatuko ditut. Vale. Sí, bueno. Girzo maixua. Jokerratea. Joker bat. Vale? Vale. Bi ezpata ditu. Vale? Eta bi ezpatak maneiatzen ditu zuek hauan zera aragia hortz artean geratzen den aragia kentzeko txotxak bezala. Ziztaz. Vale? Eta bai, abiatzen da. Ez du denbora galtzerik. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Urrengoa.
Xao. Bale, nahi gauk ez du inoiz aitortuko, baino beldur pixkat ematen. Eta beraz ez da asko hurbilduko, printzipioz bere diska jaurtigarriak erabiliko ditu. A ber. Zagit, hor. Kale. Io eman, ez? Ez, kenbi bota duzunez, kenbi hori zergatik? Ai, joe, erabili dut besterik gabe armein bat. Erabiliko dut. Throwing, bai. Throwing ez da duzu inorren gainean bota behar. Bale, zenbat, Hiru. Oso pantalla txikia dudanez, 3. Beni bat gastatu nahi? Bai, igual. Beniak gastatuak dituzu, dena ez dira errekuperatu. Bale. Venga, ota. Bale, ongi. Bai. Eta gorakada batez gainera. Bale, mina Ez da, botazioan... eneko, ala da, ez? Bai, ez, berez, lau lortuak. Orduan sortzikoa, bale. Kalte normala, orduan. Shaken, bale. Hau aprobetxatu behar dugu, ez? Seiken dagoen bitartean, direktoan repetizio, zauria. Bale. Ongi, horrengoa. Ongi, beirazko gizona. Bere, bai, badaki bakarrik joateak arrisku gehiago dituela. Eta bai, abiatuko da. Baina onaino bakarrik. Eta gezi batez zulatuko ditu Loretoren bularrak aldetik aldera. Biatuko da. Ba ez du makurtu beharrik ere. Uste dut armaietara egin duela ies. Gezi horrek eta ikusle bat harrapatu duela, oi! Eta jendeak txaloak egin ditu, ospatu du. Bai, eta hortxe geratu da, bere edaria eskuan atzean eserita, eta ongi zartatu da. Bere eserlekuan, ikusleko itadua, grill asko ordaindu zituen, hor eserita egoteko, eta ez zuen espero hala amaitzea. Ja, eta jendea arrotzen da oraindik gehiago, horrengoaren txanda. Fistanek? Bale, Fistan jada nazkatuta dagoen berak nahi ez duen borroka hauetan egoteaz, erabaki du bide honena Kristo maixua bengo zakabatzea dela. Eta akaso horrela lortuko du nahi duen askatasuna. Eta norbaite mugitzen badeit Kristo parera. Bai, nik neu. Bai, iristen da. Hiru, lau, bost. Vale. Esan behar dizuet, zera, hildo edo pezoi hau, pezoia da foso hau, askoz ere sakonagoa dela. Horrekin esan da dago dena. Leku oso egokian dagoela, jalegia. Bueno, graso normal bat egiten diot. Ez ahaztu basatiarena, Gehibi hartzen duzula erasoan, eta minan kenbi gero hartzeko duen paperean. Bai, ez horrengo eraso normal bat egingo diot. Venga. Azpada. Hola! Vale, baina berriz ere ez diozu bota... Bai, uste gaina jarri dutela, baina... Bueno, berdin. Vale, horrek bai eskatzen duela geixeiko bat mina botatzen duzunean. Zuk ere jardezakezu izarraren ondoan dagoen horretan, dado 3 dimentsiotan dagoen dado txiki hori markatuta, botako dizu.
sakatu? Ados. Bai, sakatu diot, bai, eta kolore zalatuko. Vale. Vale. Eta gero ez dakit erasoa izan den basatia edo ez, bueno, berdin dio ez. Normala. Vale. Vale, ongi. Vale, Ba, vale. jaurti? Bere gainen nago, detromizua, kontan, hartzen ditan gainean. Zitartzen, zergatik. Ba, bueno, bestela bota dezakezu, combat trackerrean ere egin dezakezu, hiru modu desberdin daude, baina, bueno, Bai, zere, egingo dugu orain egin duzuna, eta bai. Eta bai, epikoa da, ez? Eta lehenabiziko konbatean ez dakit nahiko patxal ibili zareten arren, arraioa ernarazi zarete, berpiztu, suspertu, eta haizu zure eskuetan uzten dut lana, narratzearen lana. Nola akitu, nola akabatu duzu zerri hori. Txapalduna akabatu dut. Ba, esan bezala oso nazkatuta nago borroka hauetaz, eta badakin mundu guztiak miresten duen tipo bat dela girezo maisu hau. Hortaz, korrika joan naiz, eta alde batetik bai ezpatarekin erasotu dut, baina bestetik gorrontuan dagoen zulo barrura bota dut. Eta hortxe hilda sartuta duela lantza horietako bat aldetik aldera. Benetan horrek egin dio, mina, akaso ondere ezpata erasoak baino. Ongi. Bale. Ba, tira. 2 metroko piztia hori hortxe geratu da, zerraldo. Eta zure labanen ahotik odoltantak erortzen dira. Hurrengoaren txanda. Slirtiar hori nire aurrean dago eta Aurrez aurre. kupa batetik edataren keinua egiten diot. Eta gero, zulora botako honun bezala eta momentu horretan, sarkoa teinkatu eta fa! Gezi Eala. sartu nahi diot buru erdien. Lortzen dut. Jode, benetan, A ber. Zergatik, Vale, ba ez dio. Asmatu dio, baina mina ez dio egin, ez? Hori da. egin dut mina bota, ez dakit, Pues. duan ulertzen da zergatik bere parriarekin egiten duen eta ez urrutiko Ez, ba, botasazu shooting, shooting botako dut, eske bai shooting bota behar duzu, extraño. eta gero mina. Vale, bai listo, orain bota mina. Edo, bueno, damage ez duzu, bota mina, bai, bota mina. Vale, berez bat pasa diot. A ber. Osea, urrutitik lau da Loreto. Ondo. Zeziti ireki. Ba, bale, eske ari zara eragiketa zuk egiten, ez? Bale, ba, orduan bai, berez honek zen badu? Paradan 5, 8 atera duzu. baina ez da bere paradaren kontra. Urrutitik, Bai, 5, baina, ba, 7 du. Bale, ba, 6-en. ez, mina ez dut botarenik. Bale, joder, bale, pues, bera, bota, bere gainera. Esaten dizuna da, beste, zeiko da botar nuela. Osea, pasaz, Vale. Ongi, joder, pues, aizu, Joder. venga. Erakutsi nola egin duzun Kandinsky bat. ba, zera, gezi hori bota duan unean, jende hasi da, ue, eta gezia bere gorputzan sartu den momentuan, mila pusketatan, gelditu da kristalezko gizon hori. Kristalarez, seguruenik publikoraino iritsi da, eta baten bati baino gehiago hori sartu zaio begietan, tudulzuloetan, ahoan, eta zauri txikiak dauzkate erberietan. Eta horrek jendea aretak gehiago arrotzen dugu. Bai, ongi. Odola nahi zuen jendeak, baina ez akaso horren bizkor. Sarrera ordaindu dute eta gehiago irautea nahi dute. Baina berdin dio.
sarraskia polita da haien begietara. Eta hurrengoaren txanda? Lehoia. Lehoiak badaki. Hemen bizia galtzen ez badu, botako dutela haiek. Duintasuna da geratzen zaion bakarra. 3, 4, 5, 6. 6. Hortxe. Bale, hortxe geratzen da. Eta dena ematen du eraso bizian, kenbi, baina eraso bizia egiten duenez, normal geratuko da. Ezpatarekin raskata. A ber, Fistanek, galdu du. Utxe egin du. Horra gertzen den ganging gap hori zer da, edo gehi bat? Non? Justu, nari miteta dut. Gangi hori da guk egiten duguna, beraien inguruan jartzen garenen, Bai. baina gaizki egin du, osan. Ja, Kodu bere laguna dagoela, baina ja ez dago. Bale, mino berari ematen zion. Bale. Bale, Loretoren momentua. Netxan da? Bai? Sentitzen dut Fistan, baina horiak ilko ditu. Eskina, hemendik, nik uste dut tiro nahiko zehatza daukada. Zera, botako dut, ez dut gainera botako, porque ez du ongi egiten. Botako dut horrela. Bale, maten dio. Sí. Baina ateratzen da zure Ez dut hori bota. bestearen lekuan bota beharrean, zure Ja. buruari botatzen diozu. Ala, seiko. Bai, Lau atera bat nuen. bai. Horren, bere gainera botako eta zerbait egiten duen. Ez du egin. Bueno. Ups. Ez dio eman. Bale, eman bai, baina kalterik ez. Ez. Ongi. Armadura betean eman dio beziak eta estanda atera da. 1000 espaleta. Lehoiak eraso nire jaurtik eta izan da eman diot nik uste ez diola kalterik egin. bost, ez dio egin, ez dio. Bale, Zortzi pasada. Bale. Xao. Vale. Nik bere ondoa jungo naiz. 3, 4, 5, 6, eta saiatuko naiz zulora botatzen. Indarrarekin, ez? Ojo, baina pasa zara zuloaren gainetik. Adera eritxuen hemen egon. Bat, 3, 4, 5, 6, ez zara iristen. Hemen dikan aldet. Ez ez? Bueno, vale. Venga, eman. Venga. Vale, derra. Ole, 10. Ikus ezagun. Vale. 3. Vale. Ikaus dezagun zenbateko mina, bota esazuzuk, arre esazu plazer hori, eta mina da esango izut. Honetan, 6,3. Vale, hoi, vale, bata bestean atzetik, ez? Bai, ez, hartu, klikatu eskuineko saguaren eskuineko botoia, eta agertuko zaizkizu aukera batzuk. Bai. edo bestela, Ahí ba. Bueno, eta 2-6 horiek bota berriz. Vale. Baina, bueno, botatzearen plazerragatik bakarrik. Eta 6 hori bota berriz. Zer egatuko da. Bueno, eta orain narratu nola gertatu den. Lehoia bere, hartu itenet bi eskukin nola gora eta paleta baten kontra jaurtitzen dut. Bukaeran, azkenen,
lantza edo horrelako, bai, ezakit zer dira, baina, bueno, lantza baten grabatzen den arte edo, sekulako interrarek. Paretan kontra lehenengo eta gero rebotean, Ba, rebote. bukatzen da. Vale. Ongi. Pantalla daude, jendeak pantaiak ikustitu ere bai, edo... Bai, hombre, jakina. Eta nik imaginatzitut kamarako horretz, ere, drone moduko kamarak hor, egan, ez dut ikusten da lehoiaren aurpegia eta berazkenekoa. Leheno jarri duen irudian ikusten zen baten bat edo, ez? Edo, Bai. A ber, o kamararen bat iruditu zait? O zerbait antu. ole. Orain bai, irabazi duzue eskuak altxatzeko, eskuak eta zorionak jasotzeko eskubide osoa. Eta bai, jendeak zuen izenak hau batez abesten ditu. Gizaki hauek. Eta izaten dit, Loreta. Ni gaurkekoa baten bateo besteri mehatxatu egiten diet. Nire ezpatarekin. Vale. Ba oso ongi. Garaipena zuena izan da. Eta nola ez? Nola ez? Zuen garaipenaren seinale edo saritzat ematen duzuen edo hartzen duzuen eraztuna jasoko duzu eta horretarako agertzen zaizkizue ezin ederragoak diren Salixtiar neska gizon dotore eta atseginak beren jantzi neoprenozko jantzi hoiek daramatzate eta ateratzen dira gauero, larun batero oiden bezala eroiak agurtzera. Bai, festan zalastarren festakideak eta hurbildu dira balkoira eta ikusten ari dira nola jendeak hau batez koroatzen duen. Bai! Baina lola bai, ez da asetuta edo geratu zuen jauna. Gogaituta aurpegia edo itxura ikusten diozue, hautematen diozue eta zuen aurrean jartzen dira 3 gizon emakume hoiek eskaintzera eraztuna. Baina altxatzen du eskua halako batean zalastarrek eta gutxinaka autoproklamatua den errege maisu eta eskuzabala, komila artean, hitz egin du. Eta hitz egin baino lehen, keinu gaizto bat besterik ez du egin. Esezko keinua. Eta gero atz lodiarekin bera egin du. Horrek zera esan nahi du. Ez duzuela borrokatu, edo borroka ez dela izan bere gustokoa. Eta horregatik ez duzue jin asko balio duen eraztuna jasoko. Orduan, hau bete hortz geratzen zarete. Aspaldian eta zineten, aspaldian baino gertuago izan zarete eta zuen bigarren eraztuna lortzetik. Eta horrek badakizue gero mesedeak eta aukera bat emateko aitzakia direla. Orduan erretiratu dira. Eta pantailetan 5 segunduko aldea agertu da. 5, 4, 3, Korrika. 2, Korri! jendea koroatzen geratu da garmaietan. Eta bizkar eman da zalastar bere festatxora itzuli da. Bere lagunak jaiean, jai erotiko batean darabiltza. Eta hala jarraituko dute ordu luze batzuez. Jendea erretiratuko da baina gaur gaueko borrokak bideoetan geratuko dira aste osoan. Eta
telemaiek, esatariek komentatuko dituzte zuen borrokak. Jaitsi zarete, armak kendu dituzue, kendu dizkizuete. Eta erretiratu zarete zuen gelara, beste gladiadoreekin batera. Hor ez duzue elkarren artean lehiatu beharrik, hor laguntzarete, kirol legez. Inoiz ez da ezer pertsonala izan. Gaua hasi da. Eta gauean nekatuta bazaudete ere, ez duzue ezer espero. Bihar beste egun bat gehiago izango da. Eta lo egiteko prestatzen zarete. Bai, zurrunka batean erori zarete. Baina zuetariko batek bota notiz. Notiz. Nahi dunak. Bueno, edo altuna daukanak. Ba, Besteak lo daude. Daukat. Botako dut. Ah. Lau. Bale, ba lau. Ikusten duzu, zuen areto horretan badagoela atea, sartu eta irten zareten, igogaiurako bidean sartu eta irten zareten ate horretan badagoela indar esi bat, kanpoan eta beste hainbat lekutan bezala. Baina somatu duzu, halako dardar ezoiko bat, ez? Eta bzzz, entzun duzu. Halako batean, zum! Indarra. Esi, zera indarrezko esi hori, itzali da, zum! Hori ez duzu ikusi azkeneko 4 hilabetean gertatzea. Ongi baino hobeto hiltzatuta zaudeten momentuan, norbaitek esia deskonektatu du. Eta hau da, cliffhanger txiki bat. Ondo. Alabearrak eskaini dizue ies egiteko aukeratxo bat. Bale, hausi izan da lehenengo partea. Eta gure gaurko partida edo saioaren amaiera. Ederki, eskerrik asko, jokalari horiek. Zuri.